Beno, problemekin jarraituko dugu, eta kasu honetan, zati ezberdinak batzen eta kentzen. Zer esan nahi du honek? Batzutan, guk daukagun kantitate bat, pertsona bati zati bat ematen diogu, beste pertsona bati beste zati bat, eta guztira, zenbat banatu dugun jakiteko, zati horiek batu beharko lirateke ez, eta zenbat geratzen den jakiteko ere bai ez, jakin behar dugu zenbat banatu dugun lehenengo, eta gero daukagun guztiari hori kendu. Bueno, kelio, guazen apurka-apurka hobeto izango dela. Adibidetxo bat, kantitate baten zatiak batzen eta kentzen, bale. Problemak dio, Nataliak 3 kiloko gazta bat erosi du. Gaztaren 2 bosten bere aizpari eman dio, eta auzokoari eren bat. Eta galdetzen digute, gaztaren zer zati geratzen zaio? Orduan, zatia, eta bigarrena, zer pisu du geratzen zaion zati horrek? Beti bezala, gure prozedurako pauso hauek jarraitu behar ditugu. Orduan, lehendabizi, datuak aterako ditugu. Bale, 3 kiloko gazta bat daukago, bale, gazta 3 kilo. 2 bosten eman dizkiogu aizpari, eta auzokoari eman diogu eren bat. Bale, atera ditugu datu horrek. Eta horren galderak. Gaztaren zer zati geratzen zaio, beraz, zer zati geratu zaio, eta zenbateko pisua geratu zaio. Bai? Orduan, geratu zaiona zatia, eta geratu zaionaren pisua eskatzen digute. Bale, orduan, guazen geratzen zaiona, atera baino lehen, zenbat banatu duen ikustera, bai, ze daukagu bidatu hauek. Aizpari 2 bosten eman dizkio, eta auzokoari eren bat, eman duen zatia izango da, 2 bosten gehi erena. Hau, bizatikiak batzeko izentatzaile komuna jarri, bai, kasunetan 15, 15 zati 5, 3, 3 bider 2, 6 lehenengoan, eta 15 zati 3, 5, 5 bider bat 5, eta jadanik ja, 6 gehi 5, 11, 15. Hau da, eman duen zatia 11, 15, bai. Zeukan guztia 15 zatitan banatuta, 11 banatu ditu, bai. Bale, orduan, bigarren pauso batean, kalkulatu beharko dugu, ja, eskatzen digutena, geratzen zaion zatia. Jakinda banatu duena, 11, 15 banatu badu, zenbat geratu da bera? Gainontzekoa, 4, 15, edo guztia 15, 15 bada, hau da, unitatea, bai, bat, hau da, osotasuna, 15, 15, baldin bada guztia, bai, 15etan, 15, 15, ken 11, 15 dela banatu duena, 4, 15, lehen esan duguna geratu zaio. Bai, hau buruz ere ikusi dezakegu, 11 banatu baditu, zenbat geratzen dizkio? 15 arte behar geratzen dizkio beste 4ak, bai, 4, 15. Bale, badaukagu lehenengo galderaren erantzuna. Baina ez dakigu ze pisu duen 4, 15 honek, eta horretarako beste datu bat daukagu. Gazta guztira, gaztak 3 kilo zituela. 3 kilo edo 3.000 gramo, erabiliko dugu 3.000 gramo, amartarrik esateratzeko ikusiko duzuen moduan. Orduan, geratzen zaion pisua ze izango da? 3.000 gramo hauen 4, 15. Eta nola egiten genuen kantitate baten 4, 15? Hau da, 3.000 gramoren 4, 15. 3.000 bider zatikia, ez? Hau da, 3.000 bider 4 goian, eta 3.000 ez daukan ez behan ezer bateko imaginatzen dugu, bat bider 15 behan. Eragiketa hau eginez, honek ematen digu 800 gramo, bai? Orduan badaukagu ja gure soluzioa. Gaztaren 4, 15 geratzen zaiola, eta pisuan geratzen zaion zatia 800 gramokoa da. Bai? Orduan, ikusi duzuen moduan, batzutan, zatiak batu beharko ditugu, bai? Ditugun zati ezberdinak edo, bale? Eta hauxe lehenengo problema. Goazen problema bera, baina beste era batean planteatuz gero nola askatuko litzateken. Kasu honetan, Nataliak gazta bat erosi du. Ez dakigu ze pisu daukan, oraingoan gaztak. Bale, baina banatu du berdin-berdin. Gaztaren 2 bosten bere aizpari eman dio, eta auzokoari eren bat. Eta datu hau ematen digute. Geratzen zaion zatia, 800 gramokoa izanez gero, zer pisu zuen gazta osoak? Kasu honetan ematen diguten datua da geratzen zaion zatia. Bai? Eta galdetzen digute zenbat pisatzen zuen gazta osoak. Bueno, beti bezala, prozedurako 3 urrats hauek errespetatuko ditugu. Orduan, datuak aterako ditugu. Lehengo moduan, badakigu aizpari 2 bosten eman dizkiola. Auzokoari eren bat. Eta orain, beste datua da, geratzen zaion pisua, bai, 800 gramokoa. Eta galdetzen digute,
zer pisu zuen gaztak hasieran. Bale. Orduan, lehen bezala, lehenengo zatia igual egin barko dugu. Goazen ikustera lehenengo, zenbat eman duen, hau da, lehen bezala, 2 bosten gehieren egin eskero, 11 eman ditu. Bai, ere, ikusiko dugu orain zer geratzen zaio, badukagu datu hori gramotan, baina ikusiko dugu zati moduan, lehen bezala, kalkulatuko dugu zati moduan zenbat geratzen zaion. Orduan, 11 banatu badu, gainontzekoa dira 4 bai, 15 lau, falta ziren, 4 da geratzen zaion zatia. Eta hemen, aurreko bideotan ere ikusi genuen bezala erlazio bat daukagu. Geratzen zaiona pisuan eta geratzen zaiona zati moduan. Bai, erlazio hau, hemen jarriko dugu, badakigulako 15 800 gramo direla. Eta erlazio bat geneukanean, beti egiten duguna da unitatera laburtu. Zer zen unitatera laburtu? Ba, 15 baldin baditut, bat 15 zen baden begiratu, bai. Orduan, 15 800 gramo badira unitatera laburtzean, bat 15 kalkulatuko dut, beti bat, bai. Bat, eta segun zer daukadan hemen, 15-enak, edo erenak, edo zazpirenak asunetan, 15 bat, zen baden. Orduan, 4 baldin badira 800 gramo, bat izango dira 800 gramo horiek zati 4. Beraz, 200 gramo izango da 15 bat, bai. Eta orain, unitatea edukita, ja, edozein zatiki kalkulatu dezakegu, bat, 200 gramo direnez, kalkulatu dezakegu nahi duguna. Kasu honetan eskatzen digute gazta osoak. Beraz, gazta osoa badakigu direla 15, bai? Orduan, bat, 15, 200 gramo badira, 15, zenbat izango dira? Ba, 200 bidera 15. Hau da, 3000 gramo. Edo kilotara pasatuta 3 kilo, bai? Hauze litzateke gure soluzioa. Gazta osoa 3 kilokoa da. 3 kilokoa zen. Bale, hauze beste problema batzuk.